Gabon, ondo etorrizek. Da inot hori, zeia bigarren bider da, 21 hilabetien, hemen gauzena dono batera. Bueno, gai horrena hor dekudanok, dekoz 17 puntu eta mozio bat. Horrek 17 puntuetatik bederatzi die berri emoti edo kontu emotie. Bueno, hasiera mongutzako. Ebazpen zatian, lehenengo puntua, 2021ko urriaren 27ko akta onestea. Ez dakit norbaitek zerbaiteko esateko edo onartutzat emoten dugu. Bai? Onartutzat emoten da. Bigarren puntua, oinarrizko lanbide heziketako heziketa zikloak emateko eskumenen eskuordetzea onartzea. Ebazpen proposamena irakurriko dut. Honako erabaki hau hartzea proposatzen zaio osoko bilkurari. Lehenengoa, onartzea Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailaren uztailaren 6ko 176/2021 dekretuaren bidez erabakitako eskumen eskuordetzea. Gernika-Lumuko udalak oinarrizko lanbide heziketako honako prestakuntza ziklo hauek eman ditzan 2021-22 ikasturtetik 2025-2026 ikasturtera. Ebazpen horretan, adierazitako aurrekarietan eta inorreetan jasotako baldintzetan, ilea bainketa eta estetika. Bigarrena, eskuordetutako eskumen hori gauzatzeko behar diren jarduera materialen kudeaketa, lanbide ekimenak iniziatibas profesionales toki erakunde autonomari agintzea. 2021-22 ikasturtetik, 2025-26 ikasturtera, aipatutako dekretuan eta aplikatu beharreko gainerako araudian jasotako modu berean. Hirugarrena, erabakia Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailari eta lanbide ekimenak erakunde autonomari helaraztea, horren berri izan dezaten eta egozkion ondorietarako. Laugarrena, erabakitako kudeak eta gomendioa Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea. Bueno, como ha dicho Itxaso, el Consejo de Gobierno del Gobierno Vasco en el 2015 acordó delegar las competencias para la impartición de ciclos formativos de formación profesional básica al Ayuntamiento. Dicha delegación se estableció por un plazo de 5 cursos escolares. Se ejecutó a través del CIP, Lanbide Ekimenak, y finalizó el pasado 2020. En 2020, el Consejo de Gobierno acordó ampliar el plazo de vigencia de este acuerdo mediante una prórroga de la delegación por un curso más, hasta 2021. Y ahora el Departamento de Educación nos propone una nueva delegación de competencias para impartir hasta 2026 5 cursos más el ciclo formativo de grado básico, formación profesional básica en peluquería y estética. Este acuerdo establece la financiación por parte del Gobierno vasco de 1.396.077,78 euros. Y llegados a este punto, se propone aceptar la delegación de competencias acordada para la impartición del ciclo de peluquería y estética durante los cursos escolares que van desde 2021 hasta 2026, encomendando la gestión de las actuaciones materiales necesarias para ejercer dicha competencia al organismo autónomo Lanbide Ekimenak Iniciativas Profesionales. Nik horren ganien gauzitxu desan. Gerniken, atraraten dela tituloa pelukeri zirekoa. Tila kurso bi, lehenengo mailan dauz 17 ikasle, eta bigarren mailan 16. Irakasle diri 4, eta horrek ikasleek dauz ez Gernikekoa bakarrik, Bermiokoak, Forukoak, Zornotzakoak, Bediakoak, Berrizkoak, Tekitxokoak, osea, inguroko herri askotako jentie, horrek ikasketak eitzen etortzen dela Gernikera, da lehen zauten moden, 4 irakasle dekuz, eta gero, akabok urtien COVID dela eta ez dagoen Erasmusik, baina Erasmusera joan zin Italiara bi. Irakasleek erabakitzen duzen bizi egonenak edo eurek esaten duen, nok joan bide ben, nok merezi duen hori bidai hori ara ikesten, ez da. Eta, bueno, ondo dauela. 33 persona horre ikesten, titula ataraten, eta beste 5 urterako sinatzen dugu edo onartzen dugu hori gaitzi.
Arratsaldeon, guk alde bozkatuko dugu, bozketa egin behar bada. Guk ondo ikusten gu zelan udalak olako erabakizek hartzen dauz. Bai? Eta gehiagotan hartu biko bazen olako erabakizek. Baina ni ebazpena irakurri dut eta uste dut dagoela kontraesan bat edo txarto idatzita dauz. 2008ko osoko bilkura baten, onartu zen, bi ziklo formatibo emango zirela. Irapanketa eta altxoarie, arotxerie. Baina uste do dauela horti 2018ko Eusko Jaurlaritzako dekretu bat instalazioen aldaketa insanien, zelan bakarrik emoten dauela baimena ziklo formatibo bakarra eskaintzeko. Orduen, niretzako nire iritsi zen da kontraesan txiki bete. Vale? Gainera, aipatu behar da bebai, lehen gaitasuna euki gendula bi ziklo formatibo eskaintzeko, baina uste doia azkeneko 7-8 urtietan bakarrik eskaini dela bat. Gentie matrikulatu ondoren kalin geratzen da, eta zoritzarrez kalin geratzen da, ze plaza jente asko apuntaten da. Beraz, guri eskatzen dugu udalari, jente hori kalien ez geratzeko, baile apainketaren aparte beste ziklo formatibo bat eskaintzeko. Adibidez, izan leike sukaldaritza, administratibo, komertzial zerbitzuak, alde izen galdaragintza, alda izen arte grafikoak, lore zaintza, nekazaritza, orduen eskatzen dugu udalari, hausnarketa txiki bat etxeko, inbertsio bat aldi berien egin beharko zen, beste ziklo formatibo bat eskaintzeko jenteari. Gainera kontutan euki behar dugu, hor ikasten dauen jentie, ziklo formatibo honekaz dekila odala azkeneko edo aukera bakarra lan munduan sartzeko edota hezkuntza sisteman jarraitzeko, ze oinarrizko lanbidezik eta gainditu ondoren pasatu leike ziklo formatibo de grado mediora. Beraz, eskatzen dugu alegin txiki bat eitxe udaloneri, beste eskaintza batzuk eitzeko. Eta amaitzeko, nik lanbide ekimenako partaidianaz, erakunde autonoma da, eta guzteko jazten, osoko bilkura gai ordena irakurtzerakoan enteratu beharrean, gitxienez lanbide ekimenako batzar baten edo telefonoz olako gauzak enteratzea. Baina gogoratzen dut, alde bozkatuko dugula. Bai, betxu. Oin urte batzuk emoten ziren albainaleregi emoten zan, ze orduen jente bizan ikesi enpresatarako, eta urtan emoten ziren kursuak, ez da izemat urtien, 7-8 urtien emon ziren. Arosteriz jebe bai, jakin bida, hori ziklo formatibo hori, dauela Barrutin. Eta Barrutin dau ziklo medio de formación en carpintería. Eta ikasliek geraute gitzi hau dauz, nik hango zuzendaritzagaz berbain den hau, eta esan guen, justo kopuru betetan debela, da batzuetan bat faltan, ze hor kopuru bete mitzen dugu eskuntzak. Esaten dugu, zuke kurso baterako honebeste persona espadeko zuz hori jeusi etxen da. Gerniken hori pesetan izen da. Da ez da jenterik itxi kanpoan. Zuk emiduzu, badekuzu Berton Gerniken barrutiko eskolia, amen. Badekuzu, eta eurek kupurue bete isini badabiz, zu kompetentzia alban zean mengutzazu ba. Da horrega etxi da arosterizenak gehi jaube ez talako emoten. Da gero bestiek albainelana iminzanien, hori ikesteko, esan apunte izen horbez, bat edo bi apunte ziren. Da horrega etxik ez da amon, ze hori ona izen goritxe. Guk pelukerizien abakarrik emonez, bestiepe bai, gentiek ofizizioa ikez dizen, ez da. Da hori eskatzen bada,
badau jenti hori gurde duena, gu prest gauz, zeko esan zumuden, hori emoteko. Baina ez da emoten, jenteak ez dalako gon. Eta zeko bintzizuz ikasleik eta irakaslerik ez. Osea, bintzizuz irakasleik eta ikaslerik ez. Horregatxik dek ez da amoten oin, albainen lana eta arrosterize. Baina, bier bada, martxan mintzen da. Ze hona da jentie formetie. Gainera, gogoratu behar dut, zoritxarrez edo ikarlego horrek ez bakarrik eskualdekoa direla, kanpokoak bedia da Durangoti datoz trenin egunero, bete behar batzu deki ez, ze oso jente gitxi sartzen da, ratioak, Eusko Jaurlaritza jartzen du ratio batzuk hor sartzeko, da esan da nien jentiek alien geratzen da matrikula gehiagoa dala eskaintza baino. No, eskaintza baino. Hori izan dut. Oso importantea dela, ikarlego oneri, ez nazartuko familien egoerak eta egoera pertsonaletaz, baina dela azken aukeri edekiela, hezkuntza sisteman sartzeko, zorionez batzuk sartzen dira hezkuntza sisteman, eta zorionez beste batzuk lan munduan sartzen dira. Ze beste egongo ziren zoritxarrez kaliaz. Ni bakarrik esan gure dut, ez da txargi itxi badot. Zu kurso bat zeusena edo formazioa urte betekoa edo bikoa edo gure bazu, oin ezin du moduen, ez da? Beste geuse bat, arrosteriz edo albaineleriz edo olako bat, persona bat edo bi bakarrik apuntetan badire, ez da posible. Oin, kopurue badau, orduen minimo bat dauenien, orduen, dekosuz, eskuntzagaz deitzen da berba, eta eure preste egoten dire, laguntza hori da irakasleek imintzeko. Legintzen gara, hori eskatzen bada, datorn urtetik horrela emingo dartzera. Eskatzera pasatzen gara, aldeko botoak, hau bat esonatzen da. Hirugarren puntua, lanpostuen zerrenda eta udal plantillaren aldaketa onartzea. Irakurriko dute basten proposamena, erara urtuan. Udalbatzari erabaki hau hartzea proposatzen zaio. Lehenengoa, Gernika Lumoko udalaren lanpostuen zerrenda aldatzea erabakitzea, honako xehetasun hauen arabera. Lanpostu berri hauek sortzea, ekonomia arloko administrazio orokorreko teknikaria, eta administrazio orokorreko teknikaria arlo teknikoko buru ordea. Udaletzaingoaren lehen mailako agenteen eta ofizial ordeen lanpostuak betetzeko eskuratzeko sistema aldatzea, eta honela idatzita geratuko lirateke. Lehen mailako agenteak barne sustapena eta ofizial ordea barne sustapena edo lehiaketa. Bigarrena, udal plantilla aldatzea, aurreko erabakian sortutako lanpostu bakoitzari dagozkion bi plazak sortuz eta txertatuz. Plantilla jendaurrean jarriko da, eta aurrekontuaren onarperari dagozkion gainontzeko izapideak aplikatuko zaizkio. Hirugarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea eta udalaren webgunera bidaltzea, publizitate aktiboaren arloan udalek dituzten bete beharrak, betez. Arratsaldeon, asko esateko goiza besta hau. Bai puntu hau eta hurrengo bizek negoziazio maizen pasegen duzen gaize, arloati zela. Berton, esan egon arazorik, sindikatope ondo ikusten ebezen, eta gero hori zen hilen 10 eta hilen 11 ukigen duen pertsonal batzordia, eta berton bebai, bardine komentazan. Idazkarizek esan da belez, azken baten asmoa da lanpostu bizortzia, administrariz horrokorreko teknikari lanpostu bizortzia, bata ekonomia sailen eta bestie teknikari moduan. Horrek sortzerakoan, memoria batzuk eukidugu sail bakotzeko, ze bete beharreko, edo, beharri zen batzuk dauz. Horren arabera, proposamen hori planteatzen da. Eta gero,
horrek lanpostu bizek sortuko ziren, eta beste alde batetik RPT ikuskeran bai subofiziala eta lehen mailako agentiek RPT-en agertzen den hori betetzeko erie, guk pentsatzen dugu aldatu egin beharko litzatekela. Momentu honetan uste da konkurtsoz ipintze dauela, eta gure ustez bai barne sustapena, edo promozio interna esaten dena, bai, eta subofizial izango zen barne sustapena edo lehiaketa bidez betetzea. Baina ikusten duzuenez, alde batetik lanpostu bizartzen dira, eta bestetik bakarrik zelan beteko ziren aldaketa horrek izango litzateke. Bai errepetien eta idazkarizek esan den moduan aurrekontu onartzerakoan plantilla organikoa onartzen dabe bai, eta orduan bai kontuten eduki beharko ziren aldaketa honek. Eta hori de proposamena. Anak komentatzen moduen puntu hau eta aurrengo bizek langileria arlokoak dire, eta egize da puntuek eurek negoziazio maizen komente diela, eta edukizen inguruen esala bertan olako eztabaida handirik sortu edo zalantza askorik egon, baten bat bai, baina askorik ez hori egize da. Baina, gu bai puntu honetan eta bai hurrengo biztan absteniduengo gara, ez dugu kontra bozkatuko, ez dugulako nahi udaletzien aurrera jotze hori oztopatu, baina bai ikusten duguna da negoziazio maizek edo arlo honen egungo realitatea ez dela izen biharko zana. Negoziazio maizek apenas ez die deitzen, naiz eta eskatzen diren, pandemia betien murgildute egon gara eta ez dakit esan aldan gauz, ela ondino, baina urten da behintzet ez gauz. Eta prebentzio batzordie ez da ditu, naiz eta legez minimo batzuk marketa dauzen. Orduen, esan moduen, abstentziora joko dugu. Egize da bai, azkenengo batzordien bai ikusi zala ez dakit borondate bat dan, edo bai, ez dakit zantzuren bat gauzak aldatuko diela, eta espero dugu aurrerantzien beste dinamika bat hartzie arlo honek, eta beste era batera eztabaidatu eta adostu alizetie gai honek. Zuk esan dozu moduen, hori errepetien edo lanposten zerrendan egin biherri zendien aldaketa horrek dauz eta beste asko dauz, negoziazio maizen be komentezan be bai ezin diela danak batera egin edo honek urgentzia berezi zeuki bala, baina horrek ez dugu esan gure ez dauzela hemen arazo estruktural asko eta aurre ikuspen falta bat be esango genuen badagoela, orduen bai ikusitze benetan arlo honetan badagoela zer landu sartu bari ja balorazioan, eta horrek dekon hori guztizegaz, bai eskatzen dugu negoziazio mai gehiago deitzie eta beste dinamika bat hartzie gai honek. Esan dako moduen, bai honetan beste bizetan ez dugu ezer gehiago itxuko, abstenidongo gara, eta barrio errepikatzerren, esain beste edukize gaitzik, baizik eta forma edo ikusten dugu zen gabezi horrek adierazteko erabaten. Nik bai argitzu, zuk esan dakoa, bai esan sortzerakoan, guk beti hemen eskatu den modua eta legez egin behar den moduen euskara saileko txosten badaukagule, derrigortasuna, zelako hizkuntza eskakizuna eskatu behar den eta derrigortasun hori betetzeko, txosten hori badagoela. Bai dagoela bai Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako idazkaritzaz nagusiaren aita iazko txostena bai eskatute da badagoela. Berdintasun saileko txostena bai eskatu gendun, ikusteko arazorik egongo balitz lanpostu honek betetzerakoan idazkaritza nagusikoa eta baita kontu hartzailearen txostenak. Osea, prozedura txostene beteri da, baina usten dugu jarretu egin behar dela eta bete egin behar dugu zela, aldugun neurritzen behintzet, eta negoziazio maikoa bertan esan utzuen, gure asmoa da, egoera hau pasegoen doren, jarritzu biherrien, eta aldugun neurritzen behintzet,
behintzeta adostasunak lortu, ez da, gai honekin bai egin duen moduen. Badakitza askotan ez garela alduko, ez dugula lortuko gauz askotan bat egitea, baina, behintzat, aleginek egingo dugu, ez? Bozkatzera pasatzen gara, aldeko botoak. Esesko botoak, eta abstentzioak. Bale, onartu da, bale? Pentsatu igual disidente, Urrengo puntura pasatzen gara. 4. puntua, diruzaintzako lanpostua sailkatzeko eskaera erabakitzea. Ebazpen proposamena irakurriko dut. Plenoari urrengo akordioa hartzea proposatzen zaio. Lehenengoa, Eusko Jaurlaritzako toki administrazioekiko harremanetarako eta administrazio registroetako zuzendaritzari Gernika-Lumoko udaleko diruzaintzako lanpostua estaturako gaikuntza duten toki administrazioko funtzionarioen eskalan, kontuhartzailetza diruzaintza azpi eskalan, gordetako lanpostu gisa sailkatzeko eskatzea. Bigarrena, erabakia Eusko Jaurlaritzari jakinaraztea eta funtzionario interesdunari ere jakinaraztea. Esan dugunez, eta ez dut errepikatuko hau bai negoziazioa maizen eta bai langile batzordean komentatu gendun gai bat da. Esan 2018-tik, martxoan 18-an, 2018ko martxoaren 18-tik, errege dekretu bet sartu zala indarrean. Horrek errege dekretuak dino idazkaritza bigarren mailan salkatuta daukeen toki erakundeak diruzaintza beste batzu gain, diruzaintza lanpostua, funtzionabilitazion bat, pertsona bat izan, edo salkatu behar dela, hobeto esan da. Gure kasuan ez dago horrelakorik eginda, 2018ko legi da, eta gure proposamena da legi hau gaitezen betetzen, eta Jaurlaritzari bialtzie sailkapen hau egiteko. Bakarrik hori da, Momentu honetan funtzionario bat dau lanpostu hori betetzen, baina gure udaleko karrera duen funtzionari bat da, ez da funtzionaria habilitación nazional, baina, hemen behar dugu, 18ko lege bat da, orduan, proposamena da hori, Jaurlaritzara bialtzie sailkapen bat hau egiteko. Bozkatzera pasatzen gara, aldeko botoak, ezesko botoak, eta abstentzioak, onartu da. 5. puntura pasatzen gara, 2021 baterako udal langileen ordainsarien igoera onartzea. Ebazpen proposamenak honela dio. Lehenengoa, onartzea 2021 bateko urtarrilaren batetik aurrerako ondorioekin, udal enplegatu publikoen ordainsarien 0,9ko igoera globala, 2020ko abenduaren 31an indarrian zeuden aldean, bi konparazio aldietarako homogeneotasunari dagokionez, bi langileen kopuruari, bai aintzinetasunari dagokionez. Bigarrena, langileen ordezkaritzari eta udaleri erabakionen berri emotea. Hau azkenien da 2020 abenduen 30an 11/2020 legea onartu zen, estatuko horrekontu horrekoaren barne, eta bertan jartzen da bena da uneko 0,9ko igoera soldatetan. Apurtxo berandu gabiz, egiz esan da, aurrekontu bai berandu ibiginen onartzen, orduan izango litzateke igoera hori onartzea, baina urtarrilaren batetik aplikatzea. Urte guztiko igoeria aplikatzea. Estatutik datorren onarpen bat da, eta urtero, estatuko aurrekontuen proposamena ikusitze, apurpe baldintzatu egitzen dauzku zelako igoerak langilegoari egin, baina, aurtongoa 0,9koa da, eta proposamen hori ekartzen dugu onartzea. Bozkatzera pasatzen gara, aldeko botoak,
Ezezko botoak, abstentzioak, bai. Vale, onartzen da. Ebazpenik ematen ez duen satira pasatzen gara, gobernu organoen jarraipena eta kontrola. 6. puntua, udala aurrekontuko 3.2021 kreditu aldaketa espedientearen berri emotea. Aurrekontuko inbertsio partida ezberdinak gehitzeko kreditu gehigarria. 7. puntua, udala aurrekontuko 4.2021 kreditu aldaketa espedientearen berri emotea. Aurrekontuko merkatari elkarteari esleitutako diru laguntza partida eta kanpoko erakusketa partida gehitzeko kreditu gehigarria. 8. puntua, udala aurrekontuko post 2021 kreditu aldaketa espedientearen berri emotea, aurrekontuko mobiliariorako inbertsiorako gastuari aurre egiteko kreditu transferentzia. 9. puntua, udala aurrekontuko 6.2021 kreditu aldaketa espedientearen berri emotea, gizarte ekintzei egindako kreditu transferentzia. 10. puntua, udala aurrekontuko 7.2021 kreditu aldaketa espedientearen berri emotea, aurrekontuko brigadarako garraiorako partida gehitzeko kreditu gehigarria. 11. puntua, kulturetxeko aurrekontuko 2021 kreditu aldaketa espedientearen berri emotea, hainbat jarduketa egiteko partida gehitzeko kreditu gehigarria. 12. puntua, kulturetxeko aurrekontuko 3.2021 kreditu aldaketa espedientearen berri emotea, areto batean egokitzapen lanak burutzeagatik gastuari aurre egiteko kreditu transferentzia. 13. puntua, Euskaltegiaren aurrekontuko 2021 kreditu aldaketa espedientea, finantza gastuei aurre egiteko kreditu transferentzia. 14. puntua, azken batzarretik gaur arte emandako dekretuen berri emotea, 873-etik 957-era, eta ja 15. puntura pasatuko ginateke, adierazpen instituzionala, azaroako 25, emakumeenganako indarkeria ezagatzeko nazioarteko eguna. Bueno, nik horrek kreditu aldaketak aurreko astien ogasun batzordin ikusi gendu zen, baina alanda guzti be, niretzako aipagarrizienak direnak komente gure dotez. Horretie, gai ordenako 7., 8. eta 10. puntuen. 7. da 40.000 euroko diru laguntzi merkatari eta ostalari elkartieri Gabonetako kanpaina dinamizatzen laguntzeko. 8. 73.000 euro da liseo antzokiko jesarlekuek barrizek erosteko eta ekintzeko zedauzenak egoera honien. Eta 10. 18.125 eurokoa da, eta da brigadarako kotxe barri bet erosteko. Kotxe barri honek deko esaten dena kombustible alternatibo. Arratsalde on guztioi, lehenengo eta behin, adierazpena irakurri baino harina gustatuko litzaidake, komentatzea, aurton, urte bat pasatu ondoren, barriro gauz bihar izango da nazioarteko indarkerien aurkako nazioarteko eguna, el Día Internacional contra la Eliminación de la Violencia de Mujeres, eta adierazpena irakurri baino harina gustatuko litzaidake, komentatzea gure konpromisua, hilabete honetan zehar ekin dugu pare bat aktibitate sozial, kultural, berdintasun sailetik antolatuta. Pasan, zapatu ekin genuen larun batean beste alduntza aktibitate bat, bihar dago manifestazioko deialdia, sare feministatik, sare feministarekin bai egon gara batzartu eta aldan einean parte teknikoa eta laguntza hori emoteko. Eta besterik bari, komentatzea, aktibitate honek planen barruan daudela, berdintasun plan barruan daudela, eta jarraitzen gaudela lehenengo eta hasi garenean lanean plan hor guztian jarri egun konpromisoa erakusteko. Orduan, irakurriko dugu adierazpen instituzionala.
Emakumeen aurkako indarkeria larderiako tresna indartsua da, emakumei zuzendua indarrean dauden genero arauak desafiatu eta eralda ez ditzaten. Mehatxurako tresna hori zuzenean emakumeengan erabiltzen da, baina baita haien gertuko pertsona maitatuengan ere, min handiagoa sortzeko modu gisa. Kalkuluen arabera, bikotekideen edo bikotekide hoien eskutik indarkeria jasaten duten Euskadiko 10 emakumetik 6 seme-alaba adingabeak dituzte, eta horiek ere biktima bihurtzen dira. Indarkeria bikarioa esaten zaio emakumeari 3. pertsonak baliatuz. Kalte psikologiko handiena eta larriena eragiteko egiten zaion violentzia motari. Zeinak ankerkeria maila gorena lortzen duen haien erailketarekin. Seme-alabak, ama, aita, egungo bikotekidea eta bar. Istanbulko hitzarmenean ezarritako aplikatuz, kasu horiek ere genero indarkeriaren parte gisa ulertzen dira. Seme-alabei egindako kalteak erasotzaileek emakumeei tratu txarrak transmititzeko tresna bihurtzen diren heinean. Azken lege aldaketek dagoeneko jasotzen dute figura hori, biktima adingabeak babesteko neurriak sortzeari eta hedatzeari dagokionez. Hala ere, oraindik ere beharrezkoa da genero indarkeria ukatzen duten, kasu horietan seme-alaben arriskua gutxiesten duten eta indarkeria horri aurre egiteko tresna juridikoak zalantzan jartzen dituzten diskurtsoen eta jarreren aurka ohartaraztea. Jarrera horiek adingabeen eta emakumeen birbiktimizazioan eragiten dute, haien salaketak susmopean jartzen dituzte, amak zigortzen dituzte, haien testigantza gutxiesten dute eta aitaren guraso ahalaren eskubidea babesten dute, emakumeen eta adingabeen segurtasunaren eta indarberritzaren gainetik. Emakumeen aurkako indarkeria bere seme-alaben bidez sistematikoki egikaritzeko modu horren aurrean, bai eta emakumeak kontrolatzeko, ertzatzeko eta kaltetzeko modu guztien aurrean ere, Euskal Erakundeok indarkeria horri aurre egiteko erantzukizuna dugu. Kontuan hartuta ez direla gertakari isolatuak, egiturazko desberdintasun egoera bati erantzuten diotela eta egoera horri ikuspegi feministatik heldu behar zaiola. Horregaitik, Gernika Lumboko udalak honako konpromiso hauek hartu nahi ditu. Indarkeria bikarioaren errealitate hori agerian jartzen eta behar bezala hartatzen laguntzea. Besteak beste, Istanbulko hitzarmenak jasotzen dituen indarkeria bideen biktima adingabeak koordinazio protokoloetan eta indarkeria matxistaren biktimak hartatzeko protokoloetan txertatzea eta protokoloak eguneratzea. Indarkeria matxistaren biktima diren adingabeak hautematen eta esku hartze goiztiarra egiten laguntzea, udal zerbitzuen bidez, beste eragile batzuekin lankidetzan, hezkuntza, osasun eta polizia agenteak eta bar, eta emakumeek beren ardurapenean dituzten adingabeekin eta kaltetutako beste pertsona batzuekin behar dituzten beharri eta baldintzei erantzutea. Indarkeria matxistaren biktima diren adingabeak babesteko eta esku hartzeko prozesuak hobetzea. Beren eskumenen esparruan, ikuspegi feminista duen sektore arteko abordatze integral eta holistikoak. Neurri guztien erdigunean jartzea biktimen eskubideak eta haien alduntzea, eta laguntza integrala ematen laguntzea, prozedura judizialekin duten implikazio edo lankidetza maila edozein dela ere. Toki administrazioko langileak berdintasunari buruzko prestakuntza jaso desaten bultzatzea. Bereziki emakumeen aurkako indarkeria matxisten aurren erantzuten diharduten langilei, genero ikuspegia eta giza eskubideen ikuspegia aintzat hartuz. Lanean jarraitzea berdintasunaren aldeko eta emakumeenganako indarkeriaren aurkako eta ondorioz haien seme-alaben aurkako herri itun bat lortzeko, herritar guztien jarrera aktiboa behar dugulako indarkeria matxistarik gabeko gizarte bat lortzeko. Herritarrei gogorarazi nahi diegu, indarkeriaren biktimei laguntzeko baliabideen sarea eskuragarri dagoela. Besteak beste, Satebi, 900-840-111 telefonoz dituz, indarkeriaren biktima diren emakumeentzako telefono bidezko arreta zerbitzuaren eta zeuk esan 116-111 telefonoa dituz, haur eta nerabeentzako telefono eta online orientazio, aholkularitza eta informazio zerbitzuaren bidez. Queremos recordar a la ciudadanía a la red de recursos que existen de apoyo y atención a las víctimas de violencia accesibles a través de, entre otros, el Servicio de Atención Telefónica a Mujeres Víctimas de Violencia, SATEVI,
900 840 111 y el Servicio de Orientación, Asesoramiento e Información Telefónico y Online a la Infancia y a la Adolescencia. Zeuk esan 116 111. Era berean Gernika-Lumoko herritarrei dei egiten diegu azaroaren 25ean bat egin dezaten emakumeenganako indarkerien aurkako nazioarteko eguna dela eta mugimendu feministak ditutako manifestazioarekin 7 bihar Merkurian. Azkenik, Gernika-Lumoko udalak laugarren berdintasun planean jaso diren konpromiso guztiak hartuko dituela berresten du zehaztutako epeen barruan. Horretarako, berdintasun arloaren 2022ko aurrekontuetan igoerak aplikatzeko eta berdintasun unitateak egonkortzeko eta indartzeko konpromiso hartzen du udal honek. Arratsaldeon. Irakurri barri duten testu hau da, hain zuzen be, iratik irakurri daben testu osotzeko gaukin genuen proposamena. Gaur enaz luzetuko, baina bai esan gure dut, posten garela azkenien, olako gai larri eta garrantzitsu baten neurrien adostasun batera aldo alizen garelako. Eta posten garelako gaur eta hemen, udal honek konpromiso hartzen dabelako 2022ko aurrekontuetan berdintasun arloan igoera hori eitzeko. Beste barik beste behin luzatzen dut gure prestutasune elkarlanerako, bai plan horren ejekuzioarako eta baitxe be esan dugu zen baliabide horrek identifiketako eta biharko diren kopuru horrek elkarlanien adosteko bai. Komentatu duten bezala, azkenean, guk berdintasun plana egin dugu gogo guztizekaz, plan hori ejekutatzeko eta azkenean, segimentu bat egingo diogu departamentuan, udalean, kontseiluan, eta zau ikusiko duzu ze pausuak eta bidea zelan doan. Eta, saia bintzat nina goanetik eta taldean gaudenetik lanean, urtero aurrerapen batzuk izan dira eta gure ideia da horretan jardutea. Orduan, espero dugu datorren urtean horretan jarduko dugu bai, hobetzen. Horrengo puntura pasatzen gara, 16. puntua, 2021ko Euskararen nazioarteko egunerako adierazpena. Arratsaldeon, Euskararen eguna dela eta ontzi irakurriko duten adierazpen instituzionala, hurrengo honek onartu dabe, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa Aldundiak, Bilbo, Donosti eta Gasteizko udalek, Eudelek, hau da Euskadiko udalen elkarteak, eta UEMak udalerri euskaldunen mankomunitateak. Adierazpen oneri, horrez gain, Gernika-Lumoko udalak, Euskadiko dekon ardura azpimarratze aldera, udalbatza honek konpromiso batzuk berrestu gure dugu. 2021ko Euskararen nazioartekunako adierazpena. Euskara lanabez, aro berrirantz. Erabila erremu berri eta ez formaletan ere Euskarak arnaz berri. Tentuz, baina ateratzen ari gara. Azkenean, beltzenetik argira. Berreskuratzen hasi gara gutariko bakoitzaren eta elkarrekin osatzen dugun herriaren eta gizartaren bizitzara kargarri ez ezik jasangarri ere egiten duena. Zuzeneko harremanak, elkartzeko iturak, aukerak eta guneak osatzen gaituzten besten gana biltzeko joera. Eta horrekin batera ezinbestekoa dugun jarduera ekonomikoaren ari eta sareak berriz ere indartzen ari gara. Pandemiaren aurretiko tokira eta inola ere balitz hobera iristeko itxaropenez. Eta erabaki sendo bat dugu gidari, ez dadia funtseskorik ezerratzan geratu. Ez da euskara ere, inola ere ez. Gurekin batera egiten dio Euskarak pandemiari aurre eta gurekin irten behar du garaie. Izan ere, aro berrian gure eta geure gizartaren zaurgarritasunaren jakitun egin gaituen egora larriaren ondoren, harrema eta komunikazio molde, ohitura eta bide berriak sortzen ari dira, eta ere berriagoak eta harrigarriagoak sortuko dira aurrerantzean. Pandemiak agerian utzi du jakin bagenekiena, zenbaiterainoko diren ezinbestekoak komunikazio hildo eta sareak, zenbaiterainoko balioa erazten dion komunikazioak gure zein nahi jarduerari. Orain, jakiteaz gain, zeintitu ere egiten dugu errealitate hori, sakon-sakoneraino barneratu dugun komunikazioaren harremanaren funtsezkotasuna. Hori da aro berriaren ezaugarri nagusietariko bat. Eta hori bera du Euskarak erronka, komunikazio eta jarduera eremu berrietan ere naturaltasun osoz dagokion tokia hartzea, eraginkorki tinko. Euskara eta Euskal Hiztunon komunitatearen jarrera proaktibori esker, IKTek hizkuntza gutxituen edapena eta indartzerako
ekarri duten erronka handiari aurre egiten ari zaio, komunikazio eta informazioaren teknologien sareetan. Badu tokirik, baliagarria da, eta zine zaila du hizkuntza ozeano erraldoian horrelakorik lortzea. Eredugarria da alor horretan ere euskal hiztun komunitateak egin duen eta egiten ari den lana bestak beste erabileraren zuzenean loturiko presentzia delako euskarari benetako balio erantzia dakarkiona. Eta argi geratzen da erakunde publikoak eskaini behar dugun ezinbesteko babes eta lidergotik ekimen eta lankidetza publiko-pribatuaren eskutik lan egiten badugu erronkaren neurriak ez gaituela beldurtu behar. Gai garela argiro erakusten ari garelako, adibidez, hezkuntzaren munduan edabideenean, osasungintzarenean, eremu sozioekonomikoan, administrazioarenean eta beste hainbatetan urratsa ausartak eman behar diela eta ematen ari garela euskal hiztunen eskubideen gauzapen errealean. Eta horietan guztietan aurrera egin beharra dago, jakina aurrera pausu sendoagoak emanez, jarraikortasunez, etengabeko berrikuntzaren bidetik eta guztion konpromisotik. Baina pandemiaren osteko aro berriaren hasiera honek beste ikuspegi bat eraztea eskatzen digu, hizkuntzaren erabilera formalekin batera, eremu ez formaletakoa landu beharra dago, behar besteko lehentasunez. Euskal hiztunak naturaltasun osoz gauzatu behar du euskaraz bizitzeko aukera, eguneroko harremaetan eremu formaletik lan mundu, aisialdi, kultur edo kirol eremutara igarotzan, hori bera baita hain zuzen ere euskaraz bizitzaren esanaietako bat. Ezin dizkiogolako euskarari ukatu gorputz eta espirituaren atzeen eta gozamenari lotzen zaizkion eremu horiek. Eta hor aurrera egiteko, hiztunen konpromisoa ezinbesteko izango da instituziook egin behar dugun alegina, bitartekoa jarriz eta eredugarritasuna erakutsiz. Euskararen bizindarra dugu jokoan, eremu formalez gainera, eremu ez formal horiek euskararentzat irabaztaren erronkan. Izan ere, alor horietan euskararen erabilera jauzi bat egitak errotik eta norabide zaro positiboan aldatuko luke hiztun asko eta askorengan oso bereziki, gazteengan euskarariko bizipena. Aisialdi eta kirolaren eremuek badituzte beste berezko ezaugarri baliotsuak hizkuntza erabiltzeko ohituren aldaketari dagokienez. Eta askotariko antolakuntzarako joera dute. Klubak, federazioak, elkarteak, taldeaz, nekez bilatuko genuke esparru egokiagorik gazteengana iristeko, euskararen erabilera ez formalari bere biziko bulkada emateko. Partaide gaizte zein ez hain gazteengan, euskararantz urratz eraginkorra egiteko gogoa aktibatuz. Horra beraz eginkizuna. Aukera paregabea dugu normaltasun berri baterako bidaren hastapen honetan berreskuratzen ari garen eta asmatuko ditugun harreman eta erabilera eremu berrietarako euskara bidelagun ez ezik lanabez eraginkor bilakatzeko. Guztion esku dago. Euskara prest dugu gure gizartea, gogotsu, gure herria, erabaki hartuta. Abia gaitezen. Eta hauze dana horlan, Gernika Lumuko Udalak euskareko duen ardura azpimarratu nahi du, eta hurrengo konpromisoak hartu nahi du gaurko honetan. Indarran dauden euskararekiko araudiak, barne zein kanpo erabilerari dagozkienak, betetzeko eta betearazteko konpromisoa berresten du. Ekitaldi publikoetan, herritarrekiko harremanetan, iragarkietan, seinaletan, eta bereziki komunikabideetara eta sare sozialetara egorritako informazioan. Euskararen ezinbesteko presentzia modu aktiboan zaindu eta bultzatuko du. Horrela, urtero, Udalaren euskararen erabilpenaren neurketaren txostena prestatzeko eta publiko egiteko konpromiso hartzen du. Goian aipatutako esparruetan euskarak izan duen presentziaren proportzioa ezagutzeko eta berrezkoa bada zuzentzeko. Halaber, udalak euskararen kontrako erasorik edo gutxiespenik gerta ez daitezen adiongo dela azpimarratu nahi du. Eta halakorik gertatzen denean, konpontzeko eta berriro ez gertatzeko arautako neurri zuzentzaile zein zigortzaileak hartuko dituela agindu nahi du. Azkenik, udalak herritarrak animatu nahi ditu euskararen eremu publikoko presentziaren zaintzan lagundu dizaioten, gabeziak seinalatuz eta ekarpenak eginez. Hauze da, abenduak 3ko euskararen nazioarteko eguna dela eta dekuguna adierazpen instituzionala, eta asko luzatu barik animatu orain dela egun batzutik hasi dugun programazioan herritarra parte hartzea gonbidatu eta programazioan ez gain beti bezala 375 urtideko zen 375 egunetan euskara gure Espainietan eroteko.
eta galera puntura pasatu horretik, mozio bat dago, eskatu beharko genuke gai ordenean sartzea, guztiok ados hausiek, hau batez onartzen duzue, bai, gai ordenen sartzea, irati gure badozue, edo gulik, bai. Nik irasiko. Bai, arratsaldean. Interes publiko goreneko proiektuen erregulazio berriari buruzko mozioa. Gaur egun, ingurumen administrazioaren lege proiektua izapidetzen ari da Eusko Legebiltzarrean. Eta zuzenketak aurkeztu ondoren, Legebiltzarreko prozeduraren fase aurreratuan dago, epe laburrean onartu dadin. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako lege proiektuari aurkeztutako zuzenketariko baten xedea, Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde antolamenduari buruzko maiatzaren 31ko 4/1990 legea aldatu eta figura berri bat arautzea da. Hau da, PIPS edo interes publiko goreneko proiektuen figura sortzea. Aldaketa horren bidez, Eusko Jaurlaritzari ahalmena ematen zaio, ustezko ingurumen hobekuntza izan dezakeen edozein azpiegitura interes publiko goreneko proiektu izendatzeko. Baldin eta sustapen publikoa badago. Hala nola, energia berriztagarriak sortzeko proiektuak, zabortegiak, araztegiak, erauzketa proiektuak eta abar. Gainera, ez zaie aterik izten beste proiektu mota batzuei. Hala nola, ekipamendu handiei edo bestelakoei. Baldin eta ingurumenaren aldetik nolabaiteko justifikazioa badute. Eremu degradatu batean, planteatutako ia edozein proiektu esaterako. Aintzinako hondakindegi batean golf zelai bat adibidez. IPGP izendapen horrek lurralde antolamenduko eta eraigintza plangintzako tresna guztiak azpiegitura berria egokitu beharra ekarriko du. Hau da, IPGP-ak herritarren parte hartzearekin eginiko udalen hiri antolamenduko plan orokorrei inposatu egingo zaizkie. Balizko interes orokorreko proiektu horiek toki eremuko administrazio publikoen irizpidearen aurkakoak izan arren. Zentzu horretan, IPGP-ak apoa baliogabetu egingo du. Are gehiago, lurralde antolamenduaren legearen aldaketa honek toki erakundeen prebentzio kontrolerako hala ere baliogabetzen du. IPGP figura beraz, lurralde eta hirigintza plangintzaren inguruan ezarritako adostasunaren aurkako eraso bat da. Toki eremuko autonomia eta demokrazia nabarmen urratzea. Udalari ez baitzaio aukerarik ematen bere lurraldearen barruan desegokitzat jotzen dituen erabilerak mugatzeko. Kezka handiz ikusten dugu ingurumen administrazioaren legea laster baldintza horietan onartu alizatea. Hori dela eta, Gernika-Lumoko Euskal Herria Bildu udaltaldeak honako mozio hau aurkeztu du osoko bilkuran eztabaidatzeko eta onartzeko. Bat, Gernika-Lumoko udalaren osoko bilkurak adierazten du lurralde antolamenduari buruzko legeak interes publiko goreneko proiektuen figura jasotzearen aurka dagoela. Eta baita ere, gure udalen toki autonomiarentzat kaltegarria den eta gure toki demokrazia urratzen duen beste edozein tresnaren aurka dagoela. 2. Gernika-Lumoko udaleko osoko bilkurak Eudel Euskadiko udalen elkarteari eskatzen dio, udalen udal interesa defendatzeko jende aurrean adieraz dezala aurka dagoela eta dagozkion kudeak eta guziak egin ditzala, lurralde antolamenduari buruzko legea aurreko puntuan deskribatutako moduan alda ez dadin. Eta 3, Gernika-Lumoko udalaren osoko bilkurak mozio honen edukia Eusko Legebiltzarrera eta Eudel Euskal Udalen elkartera bidaltzea erabaki du. Bueno, azalduko dut apur bat zertan datzan gure mozioa. Lurraldearen antolaketarako autonomia erkidego honetan badira tresna batzuk, tresna gorena izango litzateke DOT-a edo gidale erroa, eta hor marrazten da Euskal Autonomia Erkidegoaren itxura edo erabilera, lurraldaren erabilera eta banaketa zelako izango dan, eta hori Eusko Jaurlaritzaren eskumena edo ekimenez egiten da. Gero badago horren azpian partzialak diren planak edo lurralde zatikako planak edo plan territorial partzialak, horrek eskualdeetan eragina daukie, kasu honetan Markina Gernika eskualdean eta Bizkaiko Foru Aldundiaren ekimena da lurraldea maila horretan antolatzea, eta horre egongo liratekez karreterak, egongo liratekez trenbideak eta portuak eta horrelako gauzak. Eta akabuen, daukagu herri bakoitzaren plan generala. Untxe lantzen gabiltzana, nik imaginatzen dut oso aurreratu egongo dana, eta laster onartuko dana. Eta plan general horretan, edo herri antolamendurako plan orokorro horretan, erabakitzen du herri bakoitzak, zer erabilera eman gure dutzon eremu bakoitzari.
badire estiloetan dagoen eremu horretan, kirol esparrua izetie. Edo, ez dakit, horre bega horretan, industria lurraldeak ukitzia. Eta zenbat etxe bizitza, eta zer gauza egin daiteke esan herri batean, eta zeintzuk ez. Eta horrela, bermatzen da, goitik berainoko demokrazia eta parte hartzea norberak erabaki ahal izateko bere etxia zelan antolatu gure dane. Baina, Eusko Legebiltzarrean lantzen dabizen lege proiektu honetan, asmatzen da figura berri bat de interes superior, apurbet bilurrek ematen du berbape bai, eta interes superior edo interes goreneko proiektu bat agertuko balitz, Eusko Jaurlaritzak ahalmena edukiko leuke, herri honek bere plan orokorrean erabilitako erabilpen, lur zati baterako erabilpenari saltoekin, eta erabakitako interes goreneko proiektu hori inposatu. Eta horrek ekarriko leuke, herri antolamendurako plan orokorrak edo plan generalak guztiz balioa galtzea, eta udalerrien autonomia justiz gobernuaren menpeko gauza bat izatea. Eta hori, eroso izan alda, gure ideia berdintzuak izen pertsonak dauzenien Jaurlaritzan gobernatzen, baina arduratsuak izan behar dugu, eta arduratsuak bagara pentsatu behar dugu legeak betirako izango direla, behintzat beste batzuk gobernatzen da bezenien, bebai lege berdina edukiko dugula, eta agian espero ez dugun gauza bategaz topeu alko gara, etorkizun batean, ez dakit, zemotatako interes goreneko instalakuntza edo azpiegitura guk nahi ez duguna, eta guk onartutako plan orokorrean onartzen ez dana. Bakarrik, kanpotik erabakitzen da belako interes orokorra superiorrekoa dala. Eta orduan, mozin honetan eskatzen duguna da alde batetik, aldarrikatzea udalerriek gure lurra antolatzeko daukagun eskubidea, eta hori trasladatzea gobernuari, eta eskatzea udalen elkarteari, eudeleri, bere indarra edo bere ekimena erabili dezen, hau ez gertatzeko. Alde batetik izango litzateke, kezka eta kontrakotasuna aldarrikatzea pentsatzen dugulako urratzen dela tokiko autonomia eta demokrazia, eta bestetik eudeleri eskatzea hori adieraztea eta bere indarra erabiltzea hauek egiteko. Arratsaldeon, Nandri. Bueno, guk mozin honen kontra bozkatuko dugu. Lehengoz, eskatzen duzue mozino edo emendakin edo lege baten aldaketaren kontra jotzie, baina ez duzue ekarri bez, zertan datzan, bai, egin duzue laburpen bat, baina nik uste dut importantea dela jakitzea benetan zeri buruz da. Eta zeine diran baldintzak bete behar direzen proiektu honek eta ze prozesua eroan behar dabe edo zein proiektua izeteko proiektu de interes publiko superior. Eta hori da nik ekarri dodana eta saiatuko nazela azaltzen. Lehenengo eta behin oso importantea da niretzat, ze ez dakit argi geratu dan, horrek proyectos de interés público superior son proyectos de interés público superior para la consecución de fines ambientales. Claramente, tienen que ser proyectos de iniciativa pública, no pueden ser proyectos de iniciativa privada, son de iniciativa pública. Llevan un procedimiento en el que hay exposición pública, hay informe de los ayuntamientos, hay un informe vinculante de la Comisión de Ordenación del Territorio del País Vasco, en la que se determina, o sea que es vinculante en cuanto a su adecuación con los principios y fines de la ordenación del territorio, los impactos paisajísticos de los terrenos, adecuación a instrumentos de ordenación territorial y urbanística.
Por lo tanto, no es a mí se me ocurre, apruebo un proyecto y lo pongo en marcha. Tiene que haber todos estos proyectos. Y evidentemente sí es importante defender la autonomía municipal, pero como bien has dejado claro, todos creemos en la democracia y lo mismo este gobierno puede decidir implantar este tipo de proyectos y en la ejecución de esta normativa establecer o determinar que algunos proyectos pueden tener este carácter excepcional y por ellos, en realidad, ir a un procedimiento abreviado para su aplicación, porque también se prevé la necesidad de modificar todo el planeamiento y se establecen plazos para modificar el planeamiento. Pero es que yo creo que quienes van a decidir eso, que es el Gobierno vasco, está elegido por toda la sociedad vasca y tenemos que ser respetuosos con el entramado institucional que tenemos. Has hablado de los PTS y en los PTS te marcan cuáles son los suelos industriales y no te puedes salir de esos. La autonomía municipal en ordenación del territorio va quedando bastante mermada o circunscrita a todos esos planeamientos generales. Entonces, si tenemos claro que en una sociedad como la nuestra hay instituciones de gobierno superiores con unos intereses generales y con una visión territorial más amplia que la del propio municipio, igual tenemos que confiar en esas instituciones democráticamente elegidas que determinen si realmente hay o no ese interés general. Entonces, siempre pasa, cada vez que hay que implantar cualquier tipo de infraestructura, yo no quiero que la pongan en mi pueblo. Creo que hay que ponerla, pero que la pongan en el de al lado. Que no pongan, no sé, todos igual queremos tener un parque eólico, pero yo tengo muy claro que hace una serie de años todos los municipios alaveses se negaron a que en sus municipios hubiera parques eólicos. No sé de dónde vamos a sacar la energía, por poner un ejemplo. Entonces, si somos responsables, si creemos que tenemos un gobierno democráticamente elegido, tendremos que dar esta posibilidad de actuación siguiendo un procedimiento que no es a mí se me ocurre, lo pongo y el ayuntamiento, el municipio al que le toque lo tiene que asumir, sino que tenemos que ver que igual responde a verdaderos intereses generales y que no van a ser caprichos con los que tengamos que asumir, como parece que es la versión que ha visto de la propuesta. Bakarrik esan ados, badira proiektu batzuk, igual udalerri gehienek ez da bezenak gure eta ezetz esango dabinak. Nire ustez horrek ekarri beharko leuke proiektu horrek hobetzia. Eta proiektu horren helburuek zehaztutie jakiteko ia zelan egin aldan proiektu bat erakargarri udalerri batentzako. Eta aitatu duzu bebai, zelan prozedura bat araututa dagoela eta oso betea da eta oso komplikatua da, baina azken finean gertatzen dana da denek opinatzen dabe udala izan ezik. Udala geratzen da beste iritziaren zain. Eta beste izango dira oso ikuspegi orokorrak eta orokorrekoak eta izango dira oso inteligenteak edo listoak eta borondate txarra ez douzetan pentseu bihar. Baina kontu da, udala geratzen dana hitzik emon barik. Amaitzeko bakarrik esan dute, prozeduran aurreikusitze dau udalaren txostenak egon behar direla. Argi dauena da, zetarako endeuen planteamiento Eusko Jaurlaritza. Los temas son exclusivamente ambientales. Entonces, bueno, conocemos que en Europa solamente ya los fondos Next Generation van dirigidos fundamentalmente a disminución de emisiones de dióxido de carbono, dióxido de azufre y demás, ¿no? Y en apoyo a las energías alternativas, que hay un movimiento en todos los sitios, en todos los países europeos, importante, ¿no?
La autonomía municipal es muy, muy importante, pero sí ha ocurrido que cuando te dicen que a la hora de poner energías alternativas, y por poner un ejemplo pequeñito, que no quiere decir que por eso no sea importante, los aerogeneradores. Había un momento en Canecocorta nadie quería, en Oiz hay unos cuantos, tampoco quería nadie, y en otros sitios igual. Y luego ahí estamos ahora mismo hablando de energías alternativas por los precios que tiene, y no es igual aquí no cabe eso, la electricidad o la generación de las eléctricas en estos momentos, ¿no? Y entonces yo creo que va todo unido, ¿eh? Entonces Europa marca una línea, dice que hay que apostar claramente por temas medioambientales, por este cambio climático, y que dicen que va a subir, que en Bermeo va a desaparecer parte de Bermeo, porque estamos viendo todos los días en los medios de comunicación hay fotomontajes, ¿no? Entonces, autonomía municipal sí, pero en temas de este tipo sí es importante siempre y cuando esté bien gestionado y consultado con los propios ayuntamientos. Bozkatzera pasatzen gara, aldeko botoak. Las esquinas. Esesko botoak. Vale, ez da onartzen, vale? Eta azkeneko puntua, 17garrena, eskaerak eta galderak. Arratzaldean berriro lehen, ez dute zer esan euskararen egunea dela eta egin dan adierazpena gaitik gure nabelako orokortasun batien sartu, eta Baleirek esan duen moduen guretzat pozgarriz da eta erakitzailea da adostasunera iritsi ahal izatie eta adierazpenak bihurtzie konpromisoak, eta kasu honetan euskararen eguna dela eta konpromiso horrek ni badakit ez dizela bakarrik politikarien arteko konpromisoak, gure arteko konpromisoak eragiten dautziela bebai zerei, teknikarizeri eta eureri be eskerrak emon, ze eurek azpe konsultau gendunia posible izango ziren honek konpromisoak hartzea eta zentzu horretan orain konpromisoak betetzera. Eskerrik asko. Beste bat, azken bariku edala bariku hau eta ez du baino erinau esan ondino beharrezkoa dela Euskal Presioen eskubideak eta aldarrikatzea, eta orduan betiko lekuen eta betiko orduen Basiliku eskaileretan. Bueno, nik pasan hilien bezan abesan poste edo 6 proiektu, zeintzuk den bierren gabizen, eta geurtekotaz beste 6 proiektu batzu txikitsue dire, baina garrantzitsuak. San Juan Kalie bigarren fasie, Lizeoko jarlekuek, Espositorie kalerako, Mestike Baso kalien urbanizazioa, Santa Luziako eskolak, eta irisgarritasune. Bueno, labur azalduen gotaz. Lehenengokoa hori San Juaneko kalie bigarren fasie, lehenengoa ekainean amaitxu gendun, eta ja gobernu batzordean aprobe du, da ja publikeko da bizierre detzi plataforman, da ja ekainerako, edo ekainerak abureko, albadu beste trama ofiziakein. La calle San Juan hicimos parte el año pasado, bueno, este año, se terminó en junio, y nos quedan 2 tramos. Un primer tramo que va desde la Artikaletik Zereko Parkera, San Juaneko Parken parera, eta bestie Dontellotik Errenteseko zubire arte. Bueno, llevamos trabajando en esta línea hace mucho tiempo, dando prioridad a las personas, intentando hacer un pueblo más cómodo, más amable. La conexión con el puente Rentería en la calle Aldape, yo creo que va a mejorar mucho. Y también el resto.
y va a quedar una calle más cómoda, más clara, como con más luz, teniendo la misma luz, y más amable. Tiene una longitud, un tramo de 102 y el otro de 65, 167 metros de longitud entre la suma de los tramos, y el presupuesto es de 360.000 euros, que, bueno, teníamos ya habéis visto, es la Comisión de Hacienda. Horrek lizeoko jarrilekuek, ba, indasuna dekez 20 urte edo, gehitxo, holakon bat, apregu gara, 18, 20 urte edo. Ba, batzu ja ez dauz kondizio honetan. Da, denporie, ba, gauz aldatzeko. Entonces vamos a cambiar todos los asientos del Cine Liceo. Vamos a colocar nuevos. Es una inversión cultural, yo interpreto cultural, pues, para que la gente que vaya al teatro y al cine pues, se sienta cómoda. Ahora el Cine Liceo, el Teatro Liceo tiene 344 asientos. Se van a poner 332, pues, para resolver pequeños problemas de espacio para que sea accesible a las personas con discapacidad. Aixik, lehen, 354, da oinako duz, 332. Aurrekontue, zeiru esaten manaz. 3.200.207 euro. Gero hirugarren aurrek kaleko espositoriek, ez da? Los expositores de calle. Amendekus batzuk gaur, atzo bien 100. Ahí hay fotografías de Bellas Artes, de diferentes autores, ¿no? Entonces, bueno, nosotros teníamos puesto en el presupuesto, en el borrador de presupuesto del año 2020, el poner unos expositores en la calle, una pequeña galería exterior, ¿no? Pero bueno, con esas limitaciones presupuestarias que hubo, pues no se pudo, hubo que quitar, ¿no? Pero este año, pues ya pusimos y bueno, íbamos para adelante, ya están los pliegos elaborados y a ver si la próxima semana o así podemos aprobar. Va a ser un conjunto de 8 marcos retroiluminados, no van a ser como estos, en formato horizontal y en vertical, o sea, en apaisado y en vertical, a 2 caras. Hombre, yo creo que va a ser un cambio cualitativo importante para las exposiciones de memoria histórica, para barrios, para el Guernica actual, Urdaibai, y dar a conocer los trabajos de pintores y fotógrafos de la comarca, ¿no? Por eso, pues, la directora de la Casa de Cultura con el responsable de Cultura, con Joaquín, irán organizando y yo creo que va a ser una cosa, pues bueno, interesante. Luego, las escuelas de Santa Lucía, que hemos tenido ahí, a cuenta del COVID, ha estado todo ahí parado. Entonces, es un edificio en 2 plantas, con una superficie aproximada de 290 metros cuadrados, y los vamos a destinar a un centro cultural, un centro de cultura. En la planta de abajo, la mitad es para gente mayor, para que tengan allí la sala de televisión y de naipes y que tengan un sitio. De hecho, ya están utilizando. Y la otra mitad para niños pequeños. Y en la planta de arriba, la mitad para niños un poco más mayores y una pequeña biblioteca. Y además, la otra mitad, pues para hacer, pues con la asociación de allí y con la Casa de Cultura, pues diferentes cursos de ajedrez o de cualquier otra cosa, ¿no? Entonces eso esperamos poner en marcha y bueno, estáis invitados, ya se os dirá, pues la primera quincena de diciembre. Ahí se han hecho baños nuevos abajo, una instalación eléctrica nueva, bueno, los solaos han sido nuevos, se ha pintado, bueno, pues está bien. Luego, temas de accesibilidad. Yo me acuerdo que hace un mes estábamos hablando que queríamos que el pueblo sea totalmente accesible al 100%, y habíamos hecho 3 pasos elevados, 2 en los Tilos, otro en la salida de las escuelas de Allende, más que nada
para dar seguridad a los niños y a los padres que van a recogerles allí, ¿no? Porque la velocidad que andan los coches. Y ahora, no sé si habéis visto, se ha hecho un paso de cebra nuevo en la calle Lurgorri, que pues, la gente va y te dice, a Alberto le habían dicho que allí, y sí, se veía la posibilidad de que sería bueno, y ya está hecho. Y en la calle Mestiquevaso estamos haciendo otro rebaje, pues intentando que el pueblo sea totalmente accesible. Y no sé si he hablado del AU6. ¿Sí? ¿Eh? ¿No? A ver, me ha faltado algo. Los expositores. Ah, ya, lo de Mestiquevaso. Y bueno, la filosofía mía y la nuestra, de nuestro equipo de gobierno, es que el pueblo es un único conjunto. Mejorar el centro está bien, pero lo que no está en centro, los barrios también. Entonces lo que vamos a hacer es, en la calle Mestiquevaso, antes hicimos el Bidegorri, quedó, y la acera nueva, quedó bien, y nos falta pues la subida desde el barrio San José hasta el convento de las Josefinas. Y entonces la idea no es el plan, es hacer ahí todo nuevo, nueva iluminación, asfaltado nuevo, aceras nuevas. Bueno, pues eso, en esa línea de decir, vamos a poner bien el centro, pero tenemos que también poner lo que no está en centro, en los barrios también, para que Guernica esté bien en el centro y esté bien también en los barrios. Bueno, eso vamos a hacer igual que hicimos el Paseo de los Tilos con la brigada propia, con la brigada que tenemos. Y bueno, yo creo que empezaremos en diciembre y en 3 meses a ver si está terminado. A ver, naste binas. Bai. Bueno, gero beste gauze bat. Gaunetako argizek, badakizue, urte askotan, etxen duz, bariku baten biztu. Da etorten die, gurasoak eta txitxamumak, umiekaz, eta txokolati emote izen du arte. Baina, klaro, hau egoera dala eta, igez eskendu zein, eskendu nahi ezer, berton bai biztuko duguz, baina hori txokolati emote izen du moduen ez du emongo. Bueno, BM, enpresak esan deu, ekarko duzela 4.000 edo 4.500 horre barra txokolate dune. Horre barra bat egizu ez, dauz, bueno, zarratute, da hori ze bananduko da. Eta hori zengo da, lehen irue barikue, zeirek eta launak zeirek buelti, iluntzen debenien. Gero, urrengo egunerako, holan geuzen nobedade moduen da, Andramariko Lizie. Andramariko Lizie da, geneke dekonek ogasun handizina espada handizinetarikoa. Eta digo, handizina izango dela. Hau sarrera, hau argizek emin gutzakuz. Da, argizek emini, da aparte, horregongo dire, geneko koruek, Some, musika eskolakoa, Julio Foruriana, eta Andramari Korala, da gabonetako abesti betengo du bakotxa. Egongo die bebai beste eskola bada hor Kalapitaka, dare korurik ez deke, bai adeke instrumentuek ere etorko dire bebai. Eta hengo da, hori, Andramariko Elisa neurririk ez bada. Nik abadia zen noan berbat, da berak esan duztan, bueno, mongo zut plan B, eurisitzen badeu, horrek abestizik eta barruen nengo duz. Ondo ikusten baduzu, esan duztan. Bueno, hori izango da nobedadu moduen, eta konbitita zeuzik danok. Da gero, badakizu urtietan, Santa Luzizeko ermitxie, udaletziena da. Eta jaiotza bat emitzen dugu. Berton behingo du jaiotza, da hori izango da, zabalduko da, hilien bostien, domekie, eberdatien, ordo bat da. Bueno, da maitzeko esan, dan hori, dauntzuten dozkun ere bai, ez astuteko viruse, COVID hau, ez dala desagertu gure hartien dabilela, eta osasune dala
danan ganetik dauena, da zaintzeko eta osakidetzan aginduek betetako. Ze horretara dan hori joango joko hobeto, eta eneke gure gehiago, jente gehiago geixorik eta ospitxerera joatie, ez gure herritxik ez beste herri batetik bez. Osea, zuek zaindu, eta nire mesue da, danak zaintzeko, eta horre protokoloak ondo betetako. Bueno, beste barik.